Eskerrik asko. Tira, espero dut arratsalde guztia horrela pasatzea zuen. Tira, baia, abestu eta dantzatu egiten dugun guztio batera aurrera! Bueno, tamen, gurekin batea aurreko aztien sartu ziren. Bi lagun bi horietako bat aurkeztuko izuet. Zuekin, Jon Urbieta! Egunero bakal, hoi dugu zara. Egunero loekin, hoi dugu kontra. Egunero abesten, gogotzaia zigara. Milaka kantu dabil, gure inguruan. Zuzenean, abestu nahi dugu beti. Denon adorea, batuan. Beno, eta gure bigarren laguna, Alabatik dator, Araiatik da bera, Karla da! Ikaragarria da, entzunen beroa, ikaragarria da, indarrak bat, abesti bakar batek sor dezaken giroa, ez da posible hitzen adieraztea. Zuzenean, abestu nahi dugu beti denon adorea, baduan. Bea gora! Hip hop, hip hop. Venga, betizuo! Untxa, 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 untxa. Eskerrik asko! Hau pasteo garrastion! Aze seikotea osatu dugun hemen, zatozte pixkanak gaunantza. Ea ezagutzen dituzuen, Nor da hemengo hau? Leire. Eta betekide berri hau hile horia eta begi urdindun hau? Bestaldera joan da. Nor da Bergarako Sumendia? Bueno, ongi zabiltzate, Eta beste Zumaiar Xinporoso hau? Ongi. Beste betekide berri bat, hau ere begi urdina, eta Xinporosaz gainera presiosa. Nor da? Eta azpeitiko Marimatrak hau? Eta zeien artean zer osatzen du? Ba guzti hau badakizuen zuekin betizu taldea, eta ebili dadila musika airez aire.